gauzak aldatu direlako arrunt, orain diskurso dominantea da in zuzen, biolentzia iraultzaia zanpatzeko interesatuten klasek. Ta biolentzia iraultzaia zanpatzeko biolentzia osoa nonbait deslegitimatu egiten dute. Nere ustez munduko historian eta batez ere zanpatuen historian oso argia izan da, zanpatuen artean, iraultza egiteko jende asko konartu duela askatasuna duintasuna lortzeko gauza haizu legitimoa dela violentzia erabiltzea hain zuzen askatasunari, berdintasunari, berdin bizi izanuari mugak ezartzen zizkioten nen kontra. Eta hori da historia, ez da besterik. Eta ni harritzen naiz eta niretzat olako diskursoa, guztiz diskurso, ahula da. Uztakite filosofia aldetik, berdin ahula historia ezagutzaren aldetik, baina uste dut hori baino gehiago boterean direnen interesak defendatzeko diskurso interesatua dela. Eta hori pentsatzen nuen, eta gaur egunean, pentsatzen dut indar gehiago zikusirik zeren baten ari dena.